Santurtziko mugimendu feministak manifestazioa deitu du ostiral honetarako, iragan larunbatean Santurtzin gertatutako eraso sexista salatzeko. Carmengo jaiak hasi ziren pasaden asteburuan Santurtzin, eta igande goizaldean gertatu zen erasoa goizaldeko 6 aldera. Emakume gazte batek lo hartu zuen Itsasalde kaleko taberna bateko besaulki batean, eta egoera hori baliatuta gizon bat hurbildu eta ukituak egiten hasi zitzaion. Lekukoek ohartarazi zioten erasoa ertzaintzari, eta polizia heldu arte erasotzailea lokalean atxiki zuten. Ertzainak bertaratu zirenean, 55 urteko gizona identifikatu eta atxilotuta eraman zuten, sexu askatasunaren aurkako delitua egotzita. Diligentzia bukatuta epailearen esku geratu zen. Astelehenean 100 lagunek gaitzetsi zuten erasoa herrian egindako elkarretaratzean, eta jaien bigarren asteburuko atarian mobilizaziorako deia egin du Santurtziko mugimendu feministak. Manifestazioa pantalanetatik abiatuko da ostiralean gaueko 9:00, eta beltzez jantzita joateko deia egin dute. Santurtzikoa ez da izan asteburuan jai giroan gertaturiko eraso sexista bakarra. Izan ere, Zornotzan, adin txikiko emakume batek bortxatu egin zutela salatu zuen jaietako lehen egunean. Bestalde, larunbatean Bilboko udaltzaingoak gizon bat atxilotu zuen Indautxu auzoan, kalean bere bikotekidea erasotzea leporatuta.